Gaur dakizu bezala, orain bat kirol proba ikusiko dugu, batetik Nafarroko bigarren mailako aizkola txapelketako kanporaketa jokatuko da, eta bertzetik, nahariko baina guztati eskeniko dugu. Eta, puntual hasi gara, eta hola hasi garenez, dobenomena denborarik bez galtzia izaten da, beraz, protagonistak dituko dut, azteko aizkolariak, hariko diren, ordenaren arabera. Azteko, Patxi Mindegia Zubitarra. Xuban Cañamares Arrasteria da. Jesus Etxeberria Biltzala Baindarra. Emilio García Segoviarra. Jon Teñetxea Biltzala Baindarra. Iker Gorriti Guarte Arrakeldarra. Jacinto Etxekonanea Biltzala Baindarra. Miguel Ángel Etxeberria Biltzala Baindarra. Mikel Indakotxea Zubitarra. Eta amarreko hausatzeko Goizeder Beltza Etxalean Aztarra. Erran bezala gaurko saioa ez da aizkolara mugatuko, tartean hainbat irigoienek ere erakustaldi eskeniko, beraz, etorra Aibar. Eta noski, txapelketa izaki, epailerik ere ezin falta, beharrezkoak denak ere, beraz, betoz, Zurtziloi arte, Koldo Martinigorena, Jose Ignacio Saizareta, Eduardo Arrizabalaga. Eta aurkezpenak egita, aipatuko dizuet, 10 eskolariak hiru txandatan ariko direla, asteko 3, ondotik 3.
Patxi Mindegiak 8 minututa 59 segundotan eta Xuan Cañamaresek 9 minututan.
Billy. Inu. Lawarna William Arna Sakonaku. Apa? Lau. Bos. Inu Honda. Masalah Sumsi yang dari murah. Sei ada Inu. Saspira con la sortita non ha poi guacciato ma tu che ne scherzi con le più animo in segnale. Saspi eta skele goan. Aba. Eta sorti. Kalau dia sorti cari di sini mereka berjalan di luar sarari. Kalau dia dari Pan Aceh dari Cigoyu, John Nepres, Iker Nepres, belas tepat yang dunian. Oce.
Eta Gorriti ere azken enborrian sartu da. Aizkora azalde aldatu behar izan du. Eta azken kanadikoa bakitzen hastekoa da, guantxe. Laguntzaileen aginduak aitzen. Azken txampan sartu da Jon Tegetxea.
Sasi. Aduh, ini untuk saya.
Beraz, meritu da galdenik ere. Amarretatik 5 denborarik onenak eta denborarik onenetik 5. obonera Jesus Etxeberria, txalo handi bat. Patxi Mindegia, Xuban Cañamares, Goizeder Beltza, eta Mikel Indakotxea. Eran bezala, 5 aizkolari hauei jokatuko dute Nafarroko 2. mailako aizkolari txapleketako finala. Baina data eta lekoa finkatu gabe dago, baina lasai. Horren berri izan orduko, emanen dugu horren berri. Leku utzitan, tartean, sarean, Sorosi irratian, beraz, izango duzu horren berri, erran bezala.